y de la expresión de su lengua en libertad. Eta errespetu falta izan da, euskal herrekiko, euskal kulturarekiko, euskal herrekiko, euskaldunok, egunarekiko, gure borondatearekiko, etengabekoak izan da. Niretzat izan ziren infernua. Nik ezagutu dudan infernurik txarrena. Saiatu ziren gu txikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta euskarazko egunkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak, saiatu zituzten oso larria botatzen, saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkazera, baina gure lankideek zuten hori zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Era askotako babesa jaso unuz, kolektibo, sektore, norbanako, antolatuta, antolagabekok, eta guretzat, netzako oso pozgarria da jendeari izatea, Tolosanera atatzen dira kantu-jirako, eta kantu-jirako izatea. Baina kantu-jira sortu zela Euskaldunon egunkariaren ondoren, eta ondorioz Euskaltzale talde batek erakizun guazen alde zarrea kantatzea, eta askotan kontatu eta hau. Aurretik mundu bat genula, guk bizi izan du genuna eta ezagutu genuna, eta egunkariak nolabait langa bat edo zera berri bat irekizula, ate berri bat euskarazko komunikazioaren munduan. Aurretik genuena, zertzen, guk aurretik argian iten genuen lana, zeruko argia zen, argia bihurtu genuen, euskalgintza sotanaz beteta zegoen, mundu txuri-beltzeko ura nolabait kolorez jartzen hasi zen pixkanaka, 77an egin eta deia sortu ziren, ordurako bazeuden astekari batzuk, puntoiora, ere, garaiak, eta ez ziren elebidunak, gehien bat erdera ziren. Eta hemen barkatu egin eta deia sortu zianean, elebidun sortu zian, euskerazko izateko bokazioarekin hori zioten orduan. Urteak pasa dira eta gaur egun oraindik ikusten dugu zertan den. Gu seguruna nahiko azkar ikusi genuen elebitasunarena prentsan trampa bat zela. Azkenian medio berean erdera nagusitzen zen eta nagusituko zen saldu nahi bazan, eta zabaldu nahi bazan. Orduan, ikusten genuen bastante garbi behartzala euskarazko medio bat egunero izango zana eta egunero aterako zana. Gu genbiltzan astekari batian, astean behin. 10 urte pasa genitun 80ko hasieraietatik 80ko bukera hartara hori prestatzen, pentsatzen, eskatzen, reibindikatzen, hori izan zen zera luze. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopiko isaria Xabier Ramuriza jasoko duela jakinarazi dute Bergarako Udalak eta Olasodorra Fundazioak. Amuriza hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari biziosoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berretasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrekuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzez gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra.
Politikarloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalen zinegotzi, Bizkaiko Batzar Orokorretako batzarkide eta Gasteizko Legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testuinguru horretan 3 espetxaldi bizi behar izan ditu. Bada, Murizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, ala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Murizak. Industria sektoreak eguzki energia berriztagarriaren aldeko apustu egin du Gipuzkoan. Euskal Autonomia Erkidegoko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Eibarren, Energiaren Euskal Erakundaren Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen sailaren eta Eibarko udalaren laguntzarekin. Tekazkitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu 156 kilovatio sortuko dituenak, eta horrela industrialdeko 8 enpresa hornituko ditu. Ala nola, H Herramientas, Code Syntax, Jana Instruments inkubagailua Ibargunea, Jose Maria Irazabal, Manufaktura Resort, Neurtek eta Teleapostoak enpresak. 1086 metro karratuko azalera osoarekin instalazioak 156 kilovatio sortuko ditu, eta urteko faktura elektrikoan asko aurreztea ahalbidetuko du. Izan ere, eguzki plakek sortzen duten energia enpresa bazkiden guztizko kontsumoaren 125% gutxi gora bera. Fakturatik deskontatuko zaie zuzenean eta ez dute ordainduko ez bidesaririk ez kargorik. Energia komunitate honen bidez urtean 972 tona CO2 isurtza saiestuko da. Hau da, 25 urtean emisioak xurgatzen dituzten 3891 zuhaitz landatzaren baliokidea. Ildo horretan proiektuak industrialde horretan dauden enpresen energia autonomia handitzeko helburua du. Poligonoan garatzen den jarduera ekonomikoaren deskarbonizazioa nabarmen hobetzeko eta bertan dauden enpresen energia lehiakortasuna handitzeko. Plaka fotovoltaikoarekin batera panelek sortutako energia biltegiratzeko sistema jartzea aztertzen ari dira. Aurrera begira halaber, ez dute baztertzen instalazioa handitzea, interesa duten enpresa berriak komunitatean sar daitezen. 2 kilometroko erradioan dauden enpresek bat egin ahalko lukete. Katxe porreta, katxaren gureren aurrekontua murriztu dute, eta 3 langile kaleratu. Horregatik, otsailaren 25ean, atxaldeko 6etan, Gazteluen Parantzan elkartuko gara, mani zoragarri bat egiteko, kariño. Gora, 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 gora!
Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Otsailaren 16an batzar deitua zuen elkarteak, eta aurreikuspenen arabera urtarrilaren 26an alde guztiek adostutako estatutuen inguruko proposamena onartzea espero zuen. Hala ere, bilera baino 4 ordu lehenago eta abizurik jaso gabe, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak berridatzitako beste dokumentu bat jaso zuen. Elkarteak kritikatu duenez 2021ko azaroan elkarte memorialistek eta Gogora Institutuak adostutako hitzarmena aldatu dute. Beraz, martxoak 3 elkartea haserre azaldu da eta bere sare sozialetan aldaketa horren berri eman du. Salatzen duenez, helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen. Eta horren ordez, dokumentuak dioenez, xedea izango da 1976ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoria zikerketa, dokumentazioa eta inventarioa egitea. Horrekin batera, elkarteak iragarri du bere gain utzi nahi dituztela memorialean erabiliko diren dokumentu eta material guztiaren inventarioa, sailkapena eta digitalizazioa. Eta horien erabilera martxoak 3 elkartearen eta fundazioaren patronatuaren artean adostea nahi dutela. Azkenik hitzarmenak 2 urtez luzatzeko aukera jasotzen du, baina elkarteak salatu du erakundeek aurrekontuaren menpe utzi nahi dutela. AEB eta SEKA bankuetako 2 patronalek errekurtso bana jarri zuten Auzitegi Nazionalean eta Espainiako energia enpresen elkarteak, hau da Iberdrola, Endesa eta EDP Auzitegi Nazionalera ere jo zuten. Espainiako gobernuak bildutako dirutik 400 milioi euro jasotzea espero du Jaurlaritzak. Gaur amaitzen da Madrilgo gobernuak bankuei eta konpainia elektrikoei ezarritako ezohiko zerga ordaintzeko epea. Naiz eta entitateek zergarekin ados ez egon, gaur likidatuko dute zergaren 50% eta irailean gainontzeko 50% ordainduko dute. Bankuek zerga berriaren aurkako helegitea idatzi dute eta behin ordainduta epaitegitara eramango dute gaur. Zerga arautzen duen legeak aurreikusten du 2019an interes marginaren eta komisio gordinaren artean 800 milioi euro baino gehiago lortu duten entitateek 4,8% ordaindu beharko dutela 2 kontzeptuetan 2022 eta 2023 artean. Eta zeintzuk betetzen dituzte baldintza horiek? Besteak beste, Kutxabank, Santander, BBVA eta Sabadell bankuek. Eta kanpoan gelditzen dira berriz banku txikiak eta atzerriko banku batzuk. ELA, LAB, Comisiones Obreras, ALE, Pizkanaka eta Asprobank sindikatuek grebara deitu dituzte Kutxabankeko langileak otsailaren 24rako. Beharginek bizi duten egoera larria ohartarazi dute. Izan ere, salatu dutenez, gero eta langile gutxiagok lan egiten dute, lankarga komertzialak nabarmen handitu dira eta talentu handiko langileek alde egiten dute baldintza okerrengatik. Hala datuak ere eman dituzte, izan ere 2014 eta 2022 urte artean ia 300 bulego itzi dituzte eta ia 1500 langile gutxiagok lan egiten dute. Adibidez, Bilboko Santutxu auzoan non 50.000 pertsona bizi diren 2011an 10 bulego zeuden eta egun 3 gelditzen dira. Hala egoera hori salatzeko aipatu bezala otsailaren 24an greba egingo dute Kutxabankeko langileek.
ez dela arazoa orain saldu behar ditugula lehen saltzen egituen produktuak, baizik eta orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko, eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko, eta gaur egun egora asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Horretaz ari gara presio komertzialaz. Ez dugu esan nahi, orain izan ditugula beste produktu mota batzuk, edo ezberdinak, edo ez gaudela kapazitatuak, ez gaudela gaitasuna produktu horiek saltzeko. Eguraldia lagun Bilboko kaleak lehertzear egon dira asteburuan. Azkenean, bai, 4 urte eta gero Bilboko aratuzteak bueltatu dira. Eta bilbotarrak gainera irrikitan zeuden, baina lasai egon bihar arte luzatuko direlako Bilboko inauteriak. Zehazki, sardinaren ikuskizun klasikoarekin bukatutzat emango dira Bilboko 2023ko aratuzteak. Baina nola hasi ziren? Zarambolaz eta farolin pertsonaien epaiketarekin. Aurten gainera protagonistak izan dira aktoreak eta Lander Otaolak zarambolaz pertsonai arroputza eta Ilenia Baglietok farolin pertsonai ondo bizia pertsonifikatu dute. Ilenia Baglieto eta Lander Otaola, Urazpiko Bilboko legediaren agindupean atxilotuta zaudete farolin eta zarambolaz izatearen delituagatik. Eguraldia lagunduta Tolosako inauteriek ekin diote eta txupinazaren ostean jendetza batu da plaza zaharrean 6 egun luzez. Hemen jai handia izango da, txaranga, musika, Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea eta paregaba izan da hemen giroa. Oso gustu. Bai, oso pozik. Zeratik inauteriek azkenen oso ondo ospatzea Tolosan. Urteko ospakizunik garrantzitsuna dira, azkenen Tolosarra izan di, gure genetan datorren zehozea, orduan oso gustoa eta gogokin bizitzaitegu. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguerdiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago, eta hemendik aurrea zezenketak, txaranga kalean, txarangan illoera, txarangak etxiera, igandean astelenitan da aste artitan mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak, karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, festa bere estanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da nagusi Tolosan egun hauetan. Eta aurten zeintzuk izango dira nabarmenduko diren mozorroak? Gu miércolesetaz. Miércoles. Ni indiataz bezala. Ni sofriñataz eta... Ni lamia eta miércolesetaz.
Me dan los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces mi verdad? Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du, buentarrema besteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut sumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada haitzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Emakume Master Cupeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi. Gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa, ez? Probatu dugu eta politia, erosoa, ibiliga kanpon pixka pelotatzen da oso gustoa, lasa da eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina eta batez behi garrantzitsuna erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arrasateko marka gainera aitzindaria izan zen emakumentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be. Jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantzara urtetan garenien eroso gure gugon, eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar dugu. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa hundia, ez? Azkenen beti zeon arazoi, mutian galtzakin, azkenen ez daude neskantzako prepatuta, ez? Eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da askoz lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da, aurrera pasa hundia bada, neskan pelota mundun. Emakume Master Cupeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19 hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Hilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira.
Jaia esan txapelketa hasteko gogo askokin gabiltza, eta bueno, gogoakin hasteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, ez? Azkenien lau bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, ia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin. Erdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean Gaizka Zabarte Zaldibar Argitu plataformako kidea dugu, ondo etorri Gaizka. Eskerrik asko. Tira, otsailaren 6an 3 urte bete ziren, 3. urte muga izan zen Zaldibarko Luizia gertatu zenetik, ekitaldia egin zenuten, horixe gogoratu eta bereziki langilei omenaldia ere egiteko, nola igaro zen egun hori? Aldarrikapen egun bat izan zen, eta, esan duzun bezala, langileak eta, gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena bi langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatutan, eta bertako Eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan dihardugula esateko. Esan duzu ez dela edo ez duela inork erantzunkizuna bere horretan bere gain hartu, batzuk beste errua bota, ez? Nola uler daiteke hori? Nekez. Ulertu nekez. Gai honi buruz, ez dakit, minuto bat edo bi pentsatzeko denbora hartu duenak, berehala ikusten du bi arduradun badaudela. Bata da enpresa, inor zalantzan ez duena jartzen, eta bestea da Eusko Jaurlaritza. Hau da, enpresak jokatu zuen moduan, norbaitek ahalbidetu ziolako da. Eta ahalbidetu ziona, berari zegokiolako kontrolak egitea. Kontrolak ez bakarrik hango isurketez edo hango hondakinen pilakete, baizik eta aurretik ere proiektuenak eta bar. Kontrolak egitea instituzio publikoei dagokie eta ez zuten egin, ez dute egin behar bezala. Orduan, ardurak hor daude. Eta arduren katea egia esan oso luzea da. Itza egingo dugu behar bada. Hori itzen du laster, hori baino lehen baina, agian aipatza eta gogora ekartzea 2020ko otsailaren 6 ez, nola gogoratzen duzuzuk edo zuek plataformatik ez da? Bai, egun hartaz, bakoitza bere bizipenak izango ditu. Eta barriro aipatu behar dut, Eitza gauzoa ura delako, izan zelako epizentroa, zan dezagun, eta hondamendia zuzenen eta gogorren jaso zuena. Esate baterako, galdera hori egin ezkero Eitzagako Laetxe baserrikoi, esango lukete gau zabortegia amildu arratsaldeko 4 aldera, eta handiko ordu batzuetara gau goizalde horretan, etxetik atera zituztela, zabortegia Luizia heldu zitekeelako euren bi baserrietara. Etxetik atera zituzten, eta inolako alternatibarik ez zien inork eskaini ez Eusko Jaurlaritzak ez Zaldibarko udala. Adibide bat, ezta? Hoien bizipena dira. Guk, ikusi genuenean lehenengo iritsi zitzaizkiguna, bideoak izan ziren errepidea moztu autobidea moztu zela Luizi bategatik, eta gu berehala identifikatu genuen zer zen hori. Zabortegia zela. Hamarkadetan eta hamarkadetan gatazka, iturri
izan den zabortegia. Orduan, momentu horretan, Zaldibarren eta gutxienez, da inguruko herrietan sortu zen egonezin handi bat, haserrea bere bai, eta handik lasterrera etengabeko mobilizazioak. Bai, ez izan ere, pentsatu zen momentuan, edo hasiera batean, bi langile desagertuta zeudela, eta hor zegoela tragedia, baina, esan genezake, kasik izebergaten punta zela hori ez, eta hori ikusi genuen atzean, edo, kasunetan behan, zer zen, ez? Horre hitzako auzokideak aipatu dituzu, ez? Etxetik ez irtetzeko, ez? Leihoak kasik ez zabaltzeko ere eskatzen zieten hor, zer zen gertatzen ari zena, airearen kaitateari edo dagokionez? Bai, eitzaga aipatu dut, eta ziurrenik aipatu egingo dut, ura delako auzo bat, asko jasan duena, azpiegitura erraldoiak, eta abar, eta abar. Bai, orain aipatu duzun, leihoak iztearena, eta abar, hori etzigaukien eitzarri bakarrik, baizik eta eibartarrei, ermuarrei, zaldibartarrei, elgetarrei, maiabitarrei, 50.000 biztanletik ora. Guk egun horietan, bizi izan genuena izan zen, lasterrera, hilabetera etorri zen pandemia eta konfinamenduaren prologo bat, bizi izan genuen. Musukoak, leihoak itxi, kalean edo aire librean ez egin ariketa fizikorik, EHUk Eibarko kampusean esan ziren haurdun zeuden emakumei ez joateko, eta abar, ez da, hainbesteraino ez otsailaren 16a igandea zen, liga partidu, Reala eta Eibarren artekoa ere bertan bera gelditu zen. Hori zen egun horietako giroa. Bai, ez da gainera, esan duzuen partidoarena, eta guztarte horretan, ez, alarmak pizten ziren, gizartearentzako ez alako partidu bat gelditza, badirudi hor fokuak handitu egin zirela, eta artean oraindik ere Jaurlaritzatik etzen adierazpen ofizialik. Ez, Jaurlaritzaren agerpena izan zen, jende asko gogoan eukiko duen Erkorekaren tuit bat Larrano puntan bere buruari ateratako argazki batean hori zen, zabortegia bildu eta 40 ordu eskasera. Jendeak oso txarto hartu zuen, konturatu ziren hankasartzeaz eta kendu ere egin zuten etxio hori, baina gure ustez garrantzitsua izan zen, ze erakutsi zuen agintarien jarrera olako tragedia baten aurrean, ezta? 40 ordu igaro gabe zeuden, bi langile lurperatuta eta erreskate lanak. Egoera horretan, Erkorekak erakutsi zuen nire ustez klasismoa. Klasismo bat erakusten duen da argi eta garbi, haientzat langileen bizitzak edo jente arruntaren sufrimentoa beste modu batera esan da, ez da genik. Iberdrolako dorrean igogailua jausiko daliz goiti bera eta eskomoro artean gelditu galan eta besteren bat, ez dakit zaila izango litzateke ikustea Tapia edo Erkoreka mendipunta baten euren mendi ekipamendua luzitzen. Ez dut ikusten, ibiliko ziren ziurazkin mesak enkargatzen Eliza guztietan. Ez da txantxarako kontua. Ze jentea asarratu egin zen ikusten zuelako, haizu, hemen pertsona bilurperatuta daude, jentea etxeetatik aterata, airea, desastre bat zen egoera, eta hori izan zen haien agerraldia, eta gero tardatu zuten, ez dakite zenbat egun, zer esatera agertu arte, da ez da hori bakarrik, ez da haiek zeo zer esan, haiek zeo zer egin. Zesate baterako inoretzen joan enpresako egoitzara, azte bete pasatu arte. Hombre, enpresako egoitzan, egon zitezken dokumentuak edo gauza interesgarriak edo ez dakit, egon zitezken inoretzen joan. Ez harakatzera, inoretzen joan enpresa buruen etxetara. Ez goizaldean, ez egunez. Atea jota lasai eta izu inoretzen joan, Eusko Jaurlaritzatik. Bai ez, gainera hor, esan duzu ez, auzotarrak eta inguruko herritarrak asarrez daudela, eta noski, desagertuen eta hildakoen familiarrak
baita ere hori salatu egin zuten ere, eta gainera Inigo Urkulluk ez Facebooketik eta saretatik erantzun zien, ez horrek ere ondoko haserrea areagotu egingo zuen. Bai, hori da. Egun haietan, Zaldibar Argitu izena atera zen jenteak kalean Zaldibar Argitu oiukatzen zuelako. Zaldibar Argitu gezurrik ez, esaten zuen herri batean eta bestean. Urkullu non zaude, hori zen, esaten zen beste gauza bat, zeren inunetzen duten. Hor hasi zen, lehenengo unetik, hasi zen hori haien ardura espalitz bezala, jokatzeko molde hori. Hori enpresaren kontua da, baina, horretan ere kontraesanetan, ze orain aipatu berri dudana, ez ziren joan ez enpresaren ganez, enpresaren egoitzara behiratzera ze informazio zeukaten han esaterako. Eusko Jaurlaritzaren jarrera, agintarien jarrera, batetik isilune luze horiek, gero informazioa, gezurrak ematea, airearen kalitatea oso ondo dago, eta 14 onartu behar zuten, kontroletik kanpora zegoela dioxinen eta furanoen emisioa, uren egoera batedaki, zelakoa, urak pentsa horre abiada bizian datozela, Arriola ibaia, eta zerera, Ego ibaira, eta Ibertik zehar, Debara, eta horretaz ez zuten inolako azalpenik esan, eta jenteak ikusten zuen horregatila 9-10 gauean, jenteak kalera irten zen, ikusi zuenean, arnasten zuela kakapilo bat zela, eta agintariek ez zutela ezer esaten horretaz. Baina horri irten ziren azterketa azukarenak esaten kalitatea ona zela, baina aldi berean bistakoa zen ez zela horrela. Usaimenekoa bai, da bistakoa ere bai. Eta nola uler daiteke ez gainera esatea dena ongi zijoala aireari dagokionez. Bai, ez dugu, ezin da ulertu, baina behar bada hori da hemengo agintarien jokamoldea, ez da? Ez dakit, beste, mila kasu daude, ilustratzen dutenak hori. Bat aipatzeagatik, Zaldibarko alkateordeak lehenengo interbentzioa edabideen aurrean auki zuen haintxe bertan eitzagan gertatu eta ez dakit, egun batera edo bira edo gutxiago agian. Eta lehenengo esan zuena izan zen, haizu, hemen papelak eta dana ondo euki dute. Enpresari buruz ari zen. Inork ez dizu hori galdetu, hori hasteko. Beste kontu bat, zalantza ditugu, zuk momentu honetan hori zelan jakingo duzu, zelan dakizu, ez dakizu. Baina barrutik ateratzen zaien jarrera bada. Enpresa defendatu. Ikusi zerako katastrofeak gertatu den, eta inolako daturik gabe, horako baiestapenak, gero gezurtatzen joan direnak, eta oraindik joango direnak. Baina lehenengo erreakzioa hori da. Enpresen alde jarri eta protestatzen duen edo kontuak eskatzen dituen jentearen kontra jarri. Gainera hor beste aire aipatu dugu, baina ez gero agertu zen zabortegiak berak ez zeukan bere barruan edo nolabait esatearren, bazen amiantoa, baina ez hori bakarrik. Bai, guk lehenengo unetik eskatu genuen ara isuritako edo pilatutako hondakinen karakterizazioa. Hori da, batez ere hondakin industrialak hartzen zituen zabortegia. Gehien hartzen zituen zabortegia, diferentzia handiz. Bai, amiantoarena, hemen ere mila kontu daude ilustratzeko modukoa, baina amiantoarena argigarria da. Lauretan gertatu zen istripua eta erreskate lanak nola edo ala, lasterrera hasi ziren. Eta gauerdian, osalanekoak bertaratu eta osalanekoak, eta esan zaizu, hemen amiantoa dago. Ez dakizen bat ordu pasata gero, langileak lanean eta bar, hemen amiantoa dago. Eta, gelditu egin ziren erreskate lana. Osea, ordu guzti horietan, inork etzekien amiantoa zegoen ikor. Ez zioten galdetu enpresari lan esan dugu, ez da, Eusko Jaurlaritzan jakin behar zuten. Eta amiantoarena aretan mingarriagoa da, zeren hasi ziren esaten, baiestatu zenean hor amiantoa zegoela,
Bueno, horretako baimenak zeudela. Da, bueno, pues bai eta ez, hor ere erdia gezurra da. 2012tik isurtzen zen, pilatzen zen amiantoa han. Eta 2013 arte ez zuten baimenik eduki amiantoa jasotzeko. Arriolak berak emandako datu batzun arabera, 2012an 327 tona amianto jaso ziren. Bueno, legez kanpo jaso ziren. Ze 2013 arte ez zuten jaso baimena. 2013an egin zen aldaketa bat ingurumen baimen bateratuarena, eta orduan presentatu zuten, ze amiantoarekin lan egiten duten industria guztiek egon behar dute, izena emanda eduki behar dute, registratuta, amiantoarekin lan egiten duten jardueren registro batean, egin gabe zegoen. Bueno, esan nahi dut, amiantoarena hori. Eta gero da ez bakarrik han zer pilatzen zen, baizik eta zelan pilatzen zen, eta hor badaude lekukotasunak, amilarienak eta argi eta garbi adierazten dutenak, amiantoa beste kontu guztiak edozelan pilatzen ziren. Edozelan, etzen zergatzen, etzen ezer egiten. Bai ez, beraz, hau guztia gertatu baino lehen ere ez, arriskuak bertan bazirela eta bere horretan geratuko dira argipenik gabe ere ez? Bueno, argipena, esan ez dakit zer argituko den asunto honetan. Gauza batzuk ari dira argitzen. Behar bada nahi dugun guztia, ez da argituko. Argitzeko lana guk Zaldibar argitu plataforman eta lehenengo ulertzen dugu, argitzeko gaiak, arazoak edo gatazka honek maigainan egon behar duela. Eta gu saiatu izan gara hori egiten. Saiatu izan gara eskuratzen genuen informazio kontrastatu guztia herritarren esku jartzen, beste inok ez zuelako egiten. Eta mobilizatzen. Eta hildo horretan, instituzio guztietara joan gara. Europar Batasunera, epaitegietara, Zaldibarko udalera, Gasteizko Legebiltzarreko talde parlamentarioena, guk uste dugulako, ez dakit, fronte hori guztietan egin behar dela saiakera gauzak argitzeko. Gauzak argitzea zer den ere, adibide bat, komentatu nik uste dut, argigarri esan daitekela. Lehenengo hauzia, ja dagoeneko itxita dagoena, ezta? Hori ikertzen zen langileen osasunaren kontrako delitua. Azteko, hor, kanporatu, eskintuzten onartu herri akusazio bezala. Zaldibar argitu, ekologista martxan eta Euskal Herriko eskubide sozialen karta batera ari gara epaitegietan. Hor eskintuzten onartu. Haiko harrituta gelditu ginen, zen audientziak ematen zuen arrazoi nagusia zuen gutxi gora bera, biktimekin ez genuela errazio zuzenik edo alako zerbait. Hori oso zaila da ulertzea, batetik ikusita ze trajektoria dagoen Espainiar justizian herri akusazioak aurkezterako orduan, eta bestetik, esate baterako, eskubide sozialen kartako parteide, ez dakit nagusiak edo nagusiak, esan dezagun, sindikatua dira, eta hilakoa langileak. Harrituta kanpoan utzi gintuzten. Gero, akordio batera heldu ziren fiskaltza, familiak eta akusatuak. Eta orduan hasi ginen apur bat ulertzen. Akordio batera heltzeko akusazio guztiek egon behar dute ados. Orduan ulertu genuen guk kanpoan ustearena. Honek ez du esan nahi, guk familiaren borondatea respetatzen dugu, ze nahiko sufritu, haiek bakarrik dakite, zer sufritu duten egoera horretan, gu horre ezkinen inolako oztoporik izango. Baina horrek, albidetu zuen, ahozko epaiketa ez egotea, hori interesatzen zitzaien enpresa buruei, hala eta guztiz ere, epaitegiak ebazpen bat eman zuen. Eta ebazpena da, 3 pertsona enpresa buru horiek, Etxebarria, Barinaga eta Bilbao, 3 enpresa buru horiek egin zutena dela zuhurtzia gabekeriazko homizidioa, edo hilketa.
zerbait argitu da. Hauek egin dutena hilketa bada. Hau da, hor ez da istripu bat egon. Hor egon da, hilketa bat eta homizidio bat. Hori atera da, ez da gutxi. Ez da behar beste behar bada, baina ez da gutxi. Eta beste lesio bat ere atera dugu hortik. Behar bada mundu guztia dakiena, baina ikusten duzunean, asaldatzen zaituena, eta da, aberatsak ez doaz kartzelara. Ez doaz, hori diruarekin konpondu zen. Orduan, hori da, txirritak ere kantatu zituen, bertso haiek, ez da, Lapurtxikiarena, hemen barriro ikusi dugu justiziak zelan jokatzen duen, eta hori, aberatsak ez doaz kartzelara, eta mezu bat ematen zaie enpresariei. Aizue, zuhurtziagabekeriazko homizidio bat, hilketa batzuk gauzatzen badituzue, nahiko lasai egon zaitezkete, ze seguruenik oso zigor txiki aukiko duzu eta diruarekin konpontzekoa. Hori da. Aberatsak ez doaz kartzelara eta agintari politikoak, ez, depende nondik gatozen, ez da ere, eta hor, bazituen ez, lakuatik, erru, aipatu duzu behin baino gehiagotan orain, errua bazela berterren gainean, baina bazituen berterrek berak ez zuela harremanik jaurlaritzarekin, baina hau ez da horrela. Hemen edozein pausotan, eman dugun edozein pausotan, edo edabidek egin dituzuen ikerketa da zabaldu dituzuen datuetan, enpresako pertsonak eta horren inguruan ibili diren agintari politikoen arteko loturak etengabe agertu dira. Batzuk iaia iraingarri izateraino. Ez da, esate baterako. Hor pilatzen ziren, hau ez da dato bat esan dezagun penala, ez da, baina, horra gehien izurtzen zuen, edo eramaten zituen hondakinak, errenteriako papergintza enpresa bat. Bigarrena, metaleko enpresa bat, eta hirugarrena eraikuntzako Amenabar. Arriolaren taldeko Ernesto Martínez Cabredo, momentu hartan, ura agentziako burua zen, aurretik 15 urtean Amenabarreko gerente izan dakoa. Arriola Eibarko alkate zela, bere idazkaria, Martínez Sánchez, Berter Recyclingeko akzionista zen, eta Berter Recyclingeko ordezkari bezala agertzen zen, hor daude idatziak eta, Zaldibarko udalean, Zaldibarko udalarekin interlokutore bezala. Badakizkigu, Arriolaren loturak Barinagarekin, eta abar, baina ezke hori hasieratik dator, behitu. Otsailaren 9 igandean egin zen lehenengo bilera, batzarra, auzoan, Eitzagan. Jentetza handia batu zen, auzoko jente guztia, ermuarrak, eibartarrak, zaldibartarrak, elgetarrak, jente pilo bat batu zen. Han zegoen, hau guztia Zaldibarko udalean hasi zenean, 1986an, han zegoen, batzar horretan zegoen, orduan Zaldibarko udalean PNV-ko bozeramale zena. Eta horrek, batzar hartan, otsailaren 9 horretan, esan zuen argi eta garbi, nik oraindik ez dut ulertzen, ze interes zeukan alderdi jeltzaleak, eta bereziki Zaldibarko alderdi jeltzaleak, zabortegi hau egiteko. Eta hori esaten zuen, hor traiektoria bat dagoelako, baina aldanik eta gehien laburtu eta esango du, 86an hasi ziren udalean tramitatzen, orduan hasi zirenak ez dira Barinaga eta hauek, bezik eta beste batzuk, zeintzuk aurreko urteetan hainbat zabortegi ustiatu zituztenak auzoan bertan. Juan Antonio Murgatarren eta Peña Floridako kondeen oinordekoa, hau da lurjabe handi bat, lurrak erabiltzen zituena, besteak beste horretarako. Hoiek egon ziren Berter Recycling enpresan, baina gero atera egin ziren. Baina, hoiek izan ziren hori martxan jarri zutenak.
Orduan, Zaldibarko udalean gertatu zen, gauza bitxi bat, baina udala kontra jarri zen. Nola, PNV-ko batek, aipatu dudan horrek kontra jarri zelako. Hortik aurrera, Zaldibarko udalak ekimen asko hartu zituen, baina bat aipatzegatik eta garrantzitsuna, Zaldibarren debekatu egin ziren zabortegiak. 98an aldatu egin ziren arau subsidiarioak, gaur eguneko APO, eta debekatuta gelditu ziren. 2003an, jakina, Eitzako zinegotzi jeltzalea, ez zegoen udalean, aldaketak egon ziren, eta ja gehiengoa zaborte. 2003an aldatu egin zituzten, PNV-ren iniziatibaz, arau ordezkatzaileak barriro zabortegia baimentzeko, ad hoc zabortegi hau egiteko. Horrek ematen du, bebai, adierazgarria da ikusteko zerako loturak eta zerako interesak zeuden. Bai ez, baina gero ikusi dugu zer suposatu duen, ez? Esan duzuzuk aspaldidanik badatorren kontu honek, eta beldurra ematen du ikusteak beste, Euskal Herriko beste hainbat txokotan berdina gertatu daitekela. Gertatu daitekela edo zer, nire ustez, bai. Gertatu daitekela, behar bada gertatzen ari da modu esain kolapso handi bat bari, baina atzo irakurri genuena, azken urteko emisioak Zubietako erraustegiena, hori hor dago, hori eskandalo bada, edo zein lekutatik behiratuta. Hau da, hondakinen kudeaketa aldatzen, goitibera aldatzen ez den bitartean, horrelako gauzak, horrelakoak edo antzerakoak, jakina gertatu daitezkela. Eta agintarien partetik ez da ikusten norabide aldaketa erakutsi lezaken zantzurik, ez da ikusten. Eta orain apurra Zaldibarrekoarekin lotuta, azken auzibide bat geratzen da Zabalik, honen 28an Durango epaitegietan, ez? Jasoko dena, ingurumenarekin lotuta. Apirilaren 20an. Hori, azter espero duzue hortatik? Lehen gutxi gora bera esan dut, ez dakit, guk pentsatzen dugunean epaitegietara edo bestelako instituzioetara joatea, pentsatzen dugu hori ere erabili behar den bide bat delako gauzak argitzeko, ez bestelako esperantzarik edo kartzen dugulako hor. Baina uste dugu, baliogarri izan daitekelako, da sistemaren beranen kontraesanak argitzeko balio lezakela. Hilaren honen 28an joan behar zuten deklaratzera. Atzeratu egin dute berriro. Ze berritasun dago hor? Bada berritasun bat. Hau da, 3 urte eta 2 hilabete geroago lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait epaitegitik pasatuko da. Hori da, berritasuna. 3 teknikari pasatuko dira, ikertu gizan, hori, lehen duela gutxi hori izango zen inputatua, baina orain antza denez, nik hori ez dut ondo menperatzen, baina hor sailkapen hori aldatu egin da, orain ikertua zara, baina lehenengo fasea inputatua izateko. Prebarikazioagatik ikertu gisa 3 teknikari pasatuko dira. Berritasun bada. Esan bezala, lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait da. Orain, horiek dira ingurumen saileko teknikari batzu. Behiratu dezagun, noren aginduetara egiten zuten lan. Egiten zuten lan, Elena Moreno, hori zen, hau gertatu zenean, ingurumen sailburu ordea. Hau da, teknikari hauen gainekoa. Elena Moreno non dago gaur? Eusko Jaurlaritzako merkataritza, turismo da kontsumo zuzendaria da. Hori da beste adierazgarri bat, ezta? Eta Elena Morenoren gainean zegoena, Iñaki Arriola zen, danoak egun non dagoen. Behin eta berriz errepikatu ondoren bere sailak krisi horretan guztian eta zabortegia martxan egon zen denbora guztian egindako lana impekablea zela,
aldatu egin zuen sailez. Ez dugu ulertzen, hain ondo egin bazituen gauzak, jarraitzea zeukan. Esan nahi da, lehenengoz doazenez Eusko Jaurlaritzako norbaitzuk, gu oso adi egongo gara horretan. Eta ez duguna, ulertu bai, ezin duguna onartu, edo, da nola 3 urte pasata gero, Eusko Jaurlaritzako inork ez duen esan, nire ardurapeko kontu bat izan da, noa hemendik. Hori da guk lehenengo unetik exigitzen genuena, eta urtea pasala ikusi duguna jende hau impermeablea dela, berdin da zer egiten duten. Eta gainera, zer esan lezake ingurumen zailburuak edo zailburu horrek. Berak etzekiela teknikari zer egiten zuten, igual txarragoa da hori jakin izan bazenu baino, ez dakigu. Gure ustez, horiek ez daude gaituta edo bere burua desgaitu dute erakunde publikoetan ordezkari izateko. Esan duzu ez, adi jarraitzeko epaiketa bai izango da, ez? Izan ere, zuek ere eta esan diazu lehenago, bai dituzuela oraindik ere aldarrikapenak kunplitzeke edo nolabait esatarren, beraz, guk ere adi jarraituko dugu. Eskerrik asko Gaizka gaur gurean izatarren eta, hurrengo batera arte. Hurrengo arte, eskerrik asko zeuei.